Isiara gertu alda. Txiliki, txilibiton, espagetiak presaudek. Babolio, txe espagetik da zenporru, hori espioien izkeradek, babolio, izkuntza kriptikoa duk, agertzeko Isiara ez dagoela hemen, nola esango diat, Isiara ez dago hemen, hori ez dago esateik, zemra, espagetia presaudek, eta entzuten badu inork ez du pentsatzen, Isiara ez dagoenin, baizik eta espagetia daudela, kontu dut ezate, espioien izkuntza, hori zian ikasi nire, bai. Listo. Irrita, Txibiton, zaudete isilik. Bestela, entzuten bagaituzte, Isiar etorriko duk, eta ezin izango dugu hori egin. Izue, baina egin behar duguna ondo dagoen iruditzen zaizue. Kopelas, egun guztama, primera, babolio. Pedakizu ez egin behar dugun? Txikitxokoan parte hartzeko prestatu! Eta gero, abantailakin aurkeztuko gara eta irabazi, eta saria! Neka salturismo batean asteburua janetalo! Txikitxoko! Txikitxoko! Ez da gizu ezer? Ez da gizu ezer? Gubai! Nirri txituen arrazio duzu. Gainera, guk ez diogu horrekin inorik kalterik egiten, ez da? Beraz, egingo dugu eta kitxo. Hori da. Baina ez daitezela enteratu. Nor izango da aita eta nor semea? Dudarik ez, babolio. Aita, Mirri. Bartolo Potolo, i Bartolotxo, eta nik egingo dut Isiarren papera. Ia. Ni Isiarren. Bartolo! Hemen ditugu gaurko bi lehenengo lehiakideak. Bartolo Potolo eta Bartolotxo. Kaixo, bikote! Tira! Jartzaitezte hemen, arroxa bikote, hori da. Eta lehenengo proba egingo dugu Bartolo Potolo eta Bartolotxorekin. Ara, hor dituzue zuen alboan globo batzuk. Minutu batean, ea nork betetzen dituen globo gehiena. Prest altzarete Bartolo eta Bartolotxo, ea ba, denbora! Bueno, que este basiko, ba. Bartolo etzera zuertan oso abila, Bartolo txikia berriz. Hore, xulo daukajo. Ez duzue bat ere postu beraz, 0 kilometro! 0 kilometro! Baina, orain bigarren proba egingo dugu. Bai, bigarren proba, galdera proba da. Beraz, jar zaitezte zuen lekuetan. Nizan. Galderak, entzun ondo. Oilarren arrautzak oso goxoak izaten dira. Bai. Gaizki? Kopelas, Olioari galdetu bestela? Gaurko barrebusa ez dago Gernikan. Ez. Bai, Gernikan gaude, Bartolo. Urdai azpiko baten izena da. Bai, jabugo baino gozoagoa. Urdai bai, Gernikaren iristen den itxasadarraren izena da. Gernikako arbola Durangon dago. Bai, Elixatik gertu. Gernikan dago? Zer, txirri? Burusoilaren sindromea jotala? Ui. Mirrita, txilibiton... Eta zuek zeiten duzu mantal arroxa jantzita? Zita zain, mira, dena jasotzen dugu, Dena jasotzen dugu. Guk ez genuen nahi. Bakizu ezer? Guk ez genuen nahi. Baina txirri plastau, tematu izaigu, eta behartu ingaitu. Bakizu ezer? Alde mendik. Txirrien konta izan da? Alde mendik. Benos. Txiribiton. Zuk ere, alde mendik. Alde. Ospa mendik edo! Eta eske
txoriburu hauetaz aparte badugun, beste itxurazko lagunik gure saio honetan, eskerrak badugun. Nik esango banizueke emakume azkarra, abila, animali eta pizti basatien lagun dela, jakingo altzen nuketen hortaz ari naizen. Utsoa, zari naiz noski! Nire izena esan nahian! Bai, Utsoa, bai, zatu. Zeuru altzaude. Bai. Zeuru, bestela joan ningo, nahiz espada nire tartea espada nik este molestatu nahi, Zatu, bai, oantxari nintzen zu orkesten. Aixo morro, zemu zaude. Ondo, eta gaur zer... Zemo du, xomorro guzti hauek. Oso. Utsoa, gaur zorriak ekarri aldituzu. Zorriak? Bai. Zorriak nun. Zorriak nun. Zein dauzka zorriak hemen. Broma bat, zen ez baitut inolako animaliarik ikusten hemen zure inguruan? Ez zaiezu zorriak aipatu askuria sartzen zaiteta. Ara, gaur ez dizuet ekarri. Eraman egingo zaituztet. Gudenok? Bai, zuedanok eamango zaituztet Gernika ondoan. Hortxe badao Santima Mineko leizazulua, ez da ezautze duzue? Ba hor ondoan, horko bisonteak erakustera eramango zaituztet. Aitzuloko marrazkiak erakutsi behar dizkiguzu. Isaskun. Ixiar. Hori esan dela. Marrazkiak ez, benetako bisonteak. Baina bisonterik bat daba Euskal Herrian. Egongo ez daba. Abestia. Bai? Beira. Ikusi, Akina badaudela ez dia bai ongo. Ikusi. Bueno, han Santima Mine. Eta hemen bizonteak ikusten isiar egon badaude eta erra gainea. Aizu, eta gurekin kidea, fundazio honen sortzailea, ezta? Romualdo. Roberto. De Montres, markatu jazu, Ricardo. Bueno, eta konta, pixkatzea, maiztegi fundazioa zer dan, basondo zer dan, konta iezu, isiar, benetan pena merezi du. Bueno, basondo da proiektu bat, maiztegi fundazioaren proiektu bat, eta, bueno, egin nahi duguna da, hemen Santima Mineko koben onduan, hemen baso honetan, basondo deitzen den leku honetan, erakutsi bizka bat, hemen antzina egoten ziren, antzina izan ditugun basoak, Artadi Kantauriarra hemen ikusten duzuena, hemen baso mota hau Artadia da, hori arestia hor ikusten dena. Eta jatorrizko basoa eta baita animaliak ere, ezta? Horrekin lotuta dauden animaliak. Bai, natura guztia bizkat erakutsi, bai landaretzatetik eta bai animalien aldetik. Eta zuek erakuste izkietzu umei, aste barruan eskolatik etortzen diren aurrek, eta asteburuetan etortzen diren guraso eta aurrei. Ricardo, zuk ez da jakingo izu? Roberto. Roberto, markatu, Roberto. Ez da jakingo izu, hemen Urdaibai gaudela. Bakizu, Urdaibai zati daukan izen hori. Bai, Urdaibai, deitzen da Urdaibai, zeren antzina. Basurdez beteta zegoelako urdiak, ez da? Hau etxek, berriz koskeigo izu duzu. Kosetuta bat. Aizuta, beste hau, gaur egun basurdeak asko ugaritu dira hemen ingurun, ez? Basotan eta asko guztia. Bai, basurde asko dabil hemen, da bueno, ez da animali batera arriskurik dagoenik, Batzu ez dute gehi dagoela, beste batzuk ez horren beste, baina bada. Bira, beste handi hor ikuste izkiot lehetarinak ateatzen nahi zaizkiola. Bai. 3 urte, bai. Besteak 2 urte izan dituzte, da honek 3 edo ja hasitxoagoa dago. Bueno, ondino ez da arsar bat, baina ja gaztea da, baina bueno, hasi da ja. Ja, letarinekin eta. Hemen parientiak, Raul, ikuste, bira, borrokan. Hau arra deu, mutur txatoena duena, eta beste biak emeak, bai ez? Bai, nagusitza dena da arrakastea, eta besteak dira... Beste biak dira izeba honenak, arraren bi izebak. Eta ikuste dugu hauek benetan depradadorea direla. Koska. Jaten ari dira eta urduri jartzen dira, ez da? Eta hauek inoiz ez dira geldikioten, beti dabiltza, zelatan erne, ez? Bira. Hori
da, gainera dira oso jerarkikoak, horren artean beti badukate hierarkia bat, eta horren barruan batek onartzen espadu bestea nagusi izatea, bueno, beti da borrokak egiten dituzte nagusitu arte bat, ez da. Eta hau arrak ikusi du borroka egiten duela eme batekin hain zuzen ere. Bai, bueno, lehen bi emeen artean egiten zuten borroka, eta orain arrak, bueno, nolabait baten alde hartu du eta besteari kontra egiten dira. Kontra egiten dira, ez. Hauek dena dela zuek azitakoa dira, esan nahi, batzu behintzat zuek biberoia eman diezu, nik ikusi zaituzu hemen hauek azten, ez da. Bai, hau adibidez, hau Romulo hemen ikusten den arra, hau bibero izazita dago, eta, bueno, etxeko txapurrekin batera hasita dago. Bai, ze bestela gu ez ginake beraien gandik aingertu edo, ez da. Bueno, agur esateko, hementxe dauzkau, hementxe gaude oreinen artean. Bueno, oreinak, bi oreinarra, beste adardun handiura, eta gero adar zabalak ere dauzkau hemen, ez? Bai, adar zabalak dira hauek txikiak hemen ikusten direnak, hori da arra, hori adar txikia dituena. Eta beste haiek emeak. Adar handia dituenak, oreinak. Eta besteak bere emeak, bai. Bueno, eta agur esan berra dizueu, ixiar, hobeizen nuke hona etorriko bazina benetan, mira, hortxe santima mine, etorri zaite ikustea, ez dakizu ze animali polita, animali eta ze paraje polita, benetan, Bueno, agur, laizter arte etorri. Arrazoi zenun, Bisonteri badago, ala ez dago hemen Gernika ondo hortan. Badagola esan beharko du, bai. Eta joango naiz gainera ikustera, Dena den, hor mutil bat esplikatzen aritu zeizu, Bai, Ricardo. Nola zuen izena? Rigoberto. Rigoberto, ondo. Tani, itxaso. Zu itxasko. Itxasko, noixe. Eskarrik asko, durte Bueno, arte. agur, jamorra. Agur, Guxoa, gontxo batzuekin. Hemen izango naiz. Nahi zurekin. Agur, Ene, zelako piztiak ikusi ditugun, Eta, egia esan, orain, niri ere burua joaten hasi zait, Baina, bai, badakit zer datorren izen ere, hemen txirristra dugu, hemen baditugu gure barre autoak, eta okerrez banago gurasoak ere horri izango dira atzekaldean pres beren aurrekin, izan ere, bagoaz, txikitxokora! Hemen datoz gure gurasoak, aurrekin txiribiton gidari dutelarik. Txiribiton? Txiribiton? Ikusi alduzue, batek kasurik egin gabe hanka egin didate. Aizu, Gernikar guztiak olakoak altzarete. Ez dakipa, nik bi hurri aurpegi asko ikusten duten mene, Baina gaiztakeriak egiten hasitarenik, badakizkiz gaiztakeri batzuk egiten, Ikusiko dugu ia nor portatzen den hemen okerren. Datu zela segituan gure guraso eta aurrak! Hemen dator, Anabel, bikote horikoa. Mikelekin, haupa Mikel, arratxaldon. Ana ere hemen dugu, jarri hemen nire eskerrera, jarri. Ana, Mireia, Joseba talde arroxetik, eta saioa, Ongi etorri guztioi. Agurtu. Gaixo, Mikel. Arratxaldon, Mikel, zer moduz? Ondo. Beroketak eta inaldituzu? Ez. Eta piparrik jan aldezu, beharra izango dezu gaur, Bai. Janduzu piparrik? Bueno, bai irabazten duzuen, behintzat ongi pasa, bale? Bai. Eskarrik asko tortzagatik bikote horia, eta hemen dugu bikote berdea. Ana eta Mireia, ezta? Bai. Eta zuek nondik etorri zarete? Gernikatik. Gernikatik hori urruti aldao. Ez. Gernikan gaude, ze despistea nirean. Bueno, bazuek ere, ongi pasa ezazuela, eta ia norkira bazten duen, Mireia? Bai. Beno, eta bikote arroxa hementxe dugu. Kaixo saioa. Kaixo. Zuek nungoak zarete. Gernikaku. Gernikakuk ere. Eta zuk bazkari espezialik egin alduzu gaur irabazteko? Bai. Ze bazkaldu duzu, ba? Sekreto, ezta? Bueno, ongi pasa ezazue biok, bai? Eta ongi etorri zuek ere. Lehen, zenbait piztiren bideoa ikusi badugu ere, orain beste bideotxo bat ikusi behar dugu, eta horretarako zatozte txikiak nire gana. Etorri
torri. Eta gurasoak utziko ditugu hor elkarren babesean, txiki hauek zer esan duten jakiteko. Neu daukan neba bat urtekoa eta inpuña botatzen dit eta zaratu eitzen naiz. Ni daukat neba bat 3 urtekoa eta hiletik tira egiten du eta zaratu egiten naiz. Ni dekot arreba bat 11 urtekoa eta beti joten duzte. Nire ama gustatzen zaio nirekin jolastea eta nirekin oso ondo portatzen da eta pastelak egitea gustatzen zaio. Pastelak gaztairarena, urretxarena, borobilak eta jazta. Nire ama batzutan azarratu egiten da. Eta zez. Pila bat gustatzen dago irakurtzea eta zornotzan eitzen du bier. Neure aitari asko gustatzen jako futbola eta sarritzan ikusten du. Eta berak jolasten nahuela tontokeriak egiten ditu. Eta plantza ere gustatzen zaitxo. Eta ona da plantzaten eta erroplan plantzaten ditu. Eta Gernikako arbola da aritza. Zergaitik da famoso arbola? Txarradako. Ala xaran dagoen. Aupa Gernika! Oso gauza politiak entzun ditugu, zehazte gurasoen gana. Jakin dugu, Anabelek irakurtzen duela, baita Anak ere pastelak borobilak egiten ditula, nik probatu nahiko nuke, baina gehiena gustatu zaidana nire ondoko honek plantxan badakiela, plantxatu ere egiten duela, eta plantxan ona dela baina. Bueno, ona da gustatu ere, asko. Beharra ez da, bierra. Oso ongi haizu, Eta guk beren plantxan eta etzaituztegu jarriko, ez da sukaldaritzan, ez da ikasten eta irakurtzen ere. Baina beroketa ariketak egin behar ditugu, ondorengo jolasetan ez dezazuen tiroiik eta ezer izan. Ongi deritzuzue? Jarri zuen lekuetan, datozela gure laguntzaileak dantzan ongi egin ala izateko, zutituzue guztiok, zuek ere baduzue premiarik berotzen eta jarbi ezagute musika nahi dutenean. Oso ondo, mila esker lagunok, txalo bat berezi dute, Oso ondo. Baizue, orain, nahi baduzue behintzat, eseri zaitezkete, Eseri, izan ere, ondoren egin behar dugun joko honek pilota bila du izena txikiak aurrean jarri hemen, eta launa pilota more txandan ekarri beharko dituzte. Nik bat, 2 eta 3 esan dakoan, ziztu bizian atera behar duzu gurasoak, Ja, bat, 2 eta 3! Ja, lehen da biziko pelotatxoa heldu da. Talde hori adifua buru, Arroxa 2, Berdea 3, ja, Josebak ekarri digu 3 pelotatxua. Baita Anak ere, Anabelek ere, eta okerrez banago, talde Arroxak bukatu du bere lana, txala handi berai. Talde horiak ere, eta Arroxak ere, utzi, lasai. Baina umea ez. Lasai, saioa, etorri, ez da pasatzen. Bueno, bukatu dute beren lana eta erori da sartuta gero. Lasai Mikel, balio duta. Kontaketa egin dezagun, puntuen kontaketa eseri zaitezte lasaizuek. Eta oker ezpanago, azkena talde berde iritsi denez, 0 kilometro talde berdearen zat, kilometro bat talde horiaren zat, txalo bat!
Eta 2 kilometro talde Arroixarentzat. Ongi. Jo dezagun bigarren probara, Mireia eta Mikel zozte zuen lekuetara, hartu mailua eskuan. Izan ere, galdera azkarrak egin behar ditugu. Mikel, oida indarra hori probak egiten. Ez bururik hautsi, Gurasoak ustez baduzu ere, batzutan importanteak izaten dira bizitzan eta, Bale? Bueno, galderak badaz, prest Joseba? Bai. Zu izango zara gaur estreinatzen. Bueno, isiltasuna galderak ondo entzun ditzaten, bale? Ja, banoa, Islandia Europan dago. Bai. Isobarak euritakoen barilak dira. Bai. Ez! Oskarrekoa! Xola, ipuin sail baten protagonista da. Zein? Xola. Bai. Bai. New Afrikako animali baten izana da. Bai. Bai, zuzena. Bale urdina munduko animaliarik handiena da. Bai. Bai. Gernikako alkatea Juan Jose Ibarretxe da. Ez. Ez, oso ongi. Prestana? Bai. Beno, Amelingo pertsonai ospetsua, Amelingo pertsonaia ospetsu batek txirula jotzen zuen. Bai. Bai. Edurne zuri 8 ipotxen etxean babestu zen. Ez. Igluak eskimalek izotzez egiten dituzten etxeak dira. Bai. Andoni Egaña pilotari ospetsu bat da. Ez? Esaera zaharrak honela dio. Urrutiko intxaurrak 14, bertara joan eta 4. Bai, ala dio. Eta Gernikako arbola pagoa da. Ez, bejon deizula, Ana. Mireia, lastima diozuko eskorrokorik eman. Eman aizen nion ez da? Bai, ez esaten du baina, lotxa gutxikin, Bueno, Mikel, ze, balio du mailuak edo... Bai, ez da? Bueno, galderak. Prest, Anabel? Buru ere bai, kasko bat emango izuz bazpare. Otsoak Txanogorritxuri bizia salbatu zion. Ez. Kromletxa igeriketa estilo bat da. Kromletxa. Bai, Ea gutxiko jazu durunen baten. Kaskarrako ama jazu. Mikel, suabexo, pixkat, bale? Bueno. Sondika Gasteizko aeroportua da. Ez. Larun bat goizetan betizu arena eskaintzen du ETBek. Bai. Maialen Iriartek azken bertso txapelketa irabazi zuen. Gernikako arbola Iparragirren kantu ospetsu bat da. Bai, oso ongi. Eta eskerrak ez duzun besterik fallau bazpare. Bueno, nire kalkuluak ezpadoaz, horiak eta arroxak empate indute proba honetan, izan ere bakarra fallatu dute beraz, kilometro bana emango diet biei. Kilometro bana talde arroxa eta talde horiarentzat. Eta kasi honetan, Anak denak asmatu dituenez, 2 kilometro ere emango ditu. Bueno, azkeneko proba honek, proba berria da, ez duzu ezagutzen etxean zaudetenok, dardaroskopioa du izena dakarkigutela, dardaroskopioa, mesedez. Zirkuito guztia egin behar dute. Ikutzen badute, hotxa ateratzen du, nik 5 aukera emango dizkiet. 5 hotxekin, 0 kilometro. Eta hortik bera ikusiko dugu. Beraz, has gaitezen, talde horiarekin, hau da, Anabel etorreko zaigu, bere templea erakutsiz. Nahi duzunean, Badirudi, Naparroko jotan bat abestea dijoala, baino ez. Eta gaina ez da nerviosa jartzen, hoi da templea daukezuna, Txiki bat indu, kontau ingo jotze, bestela bate gabe ez da posible, Anabel. Mikel, hoi da indarra itezuna, bi inditu, 3. Ez naiz mugituko, bale, nire kulpa izan da. 4, ez da, Anabel? Bepa, 4 bakatzen ditu. Bueno, talde berdearen garaia da, zatoz, Ana, zatoz.
Zer modu zaude, txoin, piztu inbardet eta bestela bateo txekin gabe. Ja, prest? Heldu, Prest dago guztia? Bat! Zer gaiztua naizen, ikustezu? Bi, badirudi poztu egiten naizen. Iru. Laure bai, Boste bai, nahi badezu? Ondo. Ez da erresa. Bueno, gizon, zatoz. Josebaren txanda da. Piztuta hau itzalita. Urdai azpibe ekarri aldezu. Piztengo dut orduan. Oix. Nio. Espezial. Beno, hemen pate txiki bat badugu. Talde horiak eta arroxak lau kolpe atera dituzte. Pozin da jotako. Launak hotx atera dituzte, nola baita esateko. Eta berdeari 0 kilometro agindu dizkiot. Beraz, 0 kilometro talde berdearen zat. Eta 2 kilometro bat talde arroxa eta talde horiaren zat. Eta, hala ingo dugu. Eta lagunok, zatozten irekin. Nik uste garbi dagoela gaurkoan nork irabazi duen, ez da? Serio zaude gizona, saltzaiz irabaztea gustatzen edo? Bai. Beno, kontaketengo du 2 kilometro talde berdearen zat, 4 kilometro talde horiaren zat, eta 5 kilometro talde arroxaren zat. Hemen dituzue, barrezale txartelak oroigarriak, eta irabazlearen zat, asteburu polit bat Euskal Herriko edozein agroturismotan, nekazal turismotan pasatzeko aukera, izue. Ez da gutxi, eroskiren eskutik noski. Bueno, lagunok, eskarrik asko etortzeagatik, eta izue Hirukote, zuek ez altzen duten txikitxokon parte hartu nahi? Nik aukeratxo bat... Zerri zegoen tematuta, guk ez genuela parte hartu nahi. Guk ez genuen parte hartu nahi txikitxokon, baina txirri zegoen guztiz tematuta. Bai, nik aukeratxo bat emango dizuet. Nahi baduzue. Bira, abestu ezazue, kanta bat, gure guraso eta aurrekin, ongi deritzazue? Badakin ze kantu egin dezakegun gainera. Txalo, txistu, furrustada eta... Hei! Guraso eta gure lagunekin! Txalo, txistuz, burrustada eta hei egin denok, komprome? Bai? Ia bada, bitarrao! Txalo, txistu, burrustada! Hei! Txalo, txistu, burrustada! Hei! Musikaren erritmo bizian jolas eta bestu dezagun. Zuen laguntzarekin batera, giroa berotuko dugu. Adi mutilak, adi neskatxak, zuen garaia iritsi data. txalo, txistu, burrustada! Hei! txalo, txistu, burrustada! Hei! Kristoren martxa duzue barnean, erritmoa ondo dara mazue. Txalos, txistuz eta burrustadas, denok dantza egin esazue. Adi mutilak, Adi neskatxak, zuen garaia iritsi data. txalo, txistu, burrustada! Hei! txalo, txistu, Burrustada! Hei! Ezin geldirik egon gaitezke, doinuak eramaten gaitu. Musikaren xoramen honek, zu ere harrapatuko zaitu. Adi mutilak, Adi neskatxak, zuen garaia iritsi data. txalo, txistu, burrustada! Hei! txalo, txistu, Burrustada! Hei! Buru eskua kankaketan borra, korputz osoa geldi ezean. Goiti behera nolako zirrara, sentitzen hasi gara soinean. Adi
Oida, humoria. Jontxo. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi? Bai, arratsaldeon, zer moduz? Ongi. Bueno, barkatu. Gernikan gaude, ez? Ber, entzun dezala. Zer moduz? Ondo. Oso, barkatu izena? Una, izen polita, izena? Julen, Unai eta Julen, Jontxo eta Rejontxo. Baino, hasi horretik gauzatxo bat. Baldazkigu Euskal Herriko hitz magikoak. Bai, deno batera! Artxila murtxila. Etxeko lanak egin da, Oso ongi. Bueno, txunditzeko prest? Edo txundituta gelditzeko prest? Bai, flipauta gelditzeko prest? Arrituta gelditzeko prest? Hasiko gara, baina hasi aurretik, barkatu, ordurik baldokazu. Bai, ordurik bai, hoi da, azteko ordua, etorri, txalomero bat, oso ondo! Eskerrik asko, benetan, eskerrik asko. Gauzatxoa. Lehen, sartzerakoan ume bat esan dit, txan, bolondrez gisa hartuko diazu, esan dit, bueno, gaurko jokua, ez da oso magikoa. Ez da oso magikoa. Barkatu izena? Jose. Bueno, Jose, betu jendia ze horpeian jartzen nahi da. Jose, zer dakagu gure atzian ba? Jontxo, zer da? Ez hau zela dezute? Bai, klasiko bat zirko munduan. Labana jaurtiketa. Benetan, urtez eta urtez jardu naiz ensaiatzen. Eta gaur iritsi da momentua. Dendenok, bueno, gozatuko dezute, benetan. Bueno, denok ez batezik. Jose, importantean hau da, garrantzitsua da, parte hartzea. Ados? Bueno, Jose, venga, humorrekin etortzaitez, mesedez, txalo bero bat, hoi da. Eskarrik asko, Jose, hortze jarriko zea. Eskarrik asko nuri, hoi da. Bueno, hoi da. Jose, egunero egiten aldezu hau, hoi da. Bueno, hasiko gara, oain bai. Ez da, oiko jokua. Gutxitan egiten da horrelako jokua. Mesedez, eskertuko nuke, zeozer, txarto atatzen balin bada, txalotzeko, txo, baina bitartean isiltasuna. Ez da txorakeri bat, Oso ondo, Nuria, beta horrekoak ebaik onduko diogu padezpa ere. Oso ongi, bueno, dena prest, oain bai, esan dut bezala, hau, Kristo... Bueno, nahet esan, ensaio asko inditu dala, labanak, pusikan sartzeko. Beraz, mesedez, isiltasuna, ongi? Ali, Jose, prest! Bueno, Nuria prest, Jose prest esan digu, ikusloga prest, bai, ambulantzia prest. Bueno, adi, maestro, adi. Bat, bi, eta iru. Txoi segundo bat, txoi segundo. Oandikan lau ditut! Adi, Jose, zeozer txarto indegu, hemen elementuen bat falta da. Elementuen bat, Nuria, errazoia daukazu, eskerrik asko. Hoi da, bai, zeozer arrerua sentitzen ditzan. Ikusiko ez dute. Txoin, segundo bat. Bai, hemen daude. Bueno, oain bai, eskertuko nuke, isiltasuna mesedez, Adi, maestro musika! Bat, bi, eta zer. Eskarrik asko maitia. Bueno, hainbeste ensaiatuta ez dago, Txoin, agian etzan bere leku egokia. Lasai, aitea bultatuko data. Adi, Nuria mesedez, orain bai, bere lekuan jarriko deu, eta denok txundituta gerituko zate. Txan, labana jaurtilaria. Adi, prest? Ba, Aurrera! Bat! Bi!
Adi. Jose, lasai, beste bat gelitze dala. Presto, dena batera. Bat, bi, eta... Jontxo. Jose, segundo bat. Beitu, bata eta bestia. Gertu, eta Jose, aurpegi horra bendikan. Adi, txo. Bat, bi, baina hirugarren pusika bat falta da. Bai, hirugarrena jarriko dugu. Adi, itxo, non dago? Bai, hemen txe dago. Adi, uepa. Hirugarren pusika. Bai, asko zezaiago da. Adi. Hortxe jarriko dugu. Ben, Jose. Zer gertatzen nahi da? Adi, txo, arrazoia. Honetan bai, jetxiko dugu. Eta... Deno prest. Ikuslego prest? Nuria prest? Bai, Jose, isilik. Adi, Bat! Adi. Bat! Bi! Eta hiru! Joko! Txalo bera bat! Jose! Hau da tipo! Hau sarta! Eskarrik asko, sartu zuerekin hona. Txalo, bero, guazen agurtzea, mesedez. Eskarrik asko, zoaz zure lekura. Aitzuen, Jose, galde txoa. Zen horako esperientzia izan da? Gogorra. Espero zenun barrebusa etorrita hor bukatu? Ez, babitu, opari gisa, betorreko batzuk. Último modelo. Jose, bihotzez, eskarrik asko. Txalo ero bat. Nuri, eskarrik asko. Bueno, Gernika, beste horrengo astean ikusiko gara, bai? Ahora bihotza, kurren gorte, agor! Txibiton, nondik atera duk patinete hori? Abai? Papelas, utzi da pixka bat. Txibiton, ire adiskideak eskatzen bat ikusteko, utzi egin behar diok. Segatik ez. Baina, ikustu zuen nolakoa den Txibiton? Sega izto den? Nolako surra den? Nolako sekena den? Txiribiton, usteko orain txaberda. Mango diot, Mango diot, xabrazat. Tira. Mango di! Baina, zertan ari zarete zue biok? Beti berdin, zergatik ez ziratek geldik egote? Bai, Txiribiton, lasai, apurtu eginda patinetea. Ire errua, niri esusteagatik, fastidiarzi. Irrita Txiribiton zaudete isinin. Txiribiton ez kezkatu, apurtu eginda, baina konponduko du. Gara, noiz utzi zaituzete zuek txirrik konponbiderik gabe. Esai da zue, Ez alditu txirrik beti zuen arazo guztia konpontzen. Bai. Txiribiton? Bagaur ere badut nola konpondu zuen patinetea. Amai? Bai. Zuek liskarrean hasia arte, hor egon bain naiz, nire jostailu ospitalearekin. Jostailu ospitalea? Bai. Eta zer da hori? Ez dago munduan jostailurik, txirriren jostailu ospitaleak konponduko ez. Zaudete? Bai, hau ere bai. Ikusten babalore, ikusten galipot pusketa, saitzen deratzen, txirriduk jostailuen ospitaleko doktoren hausia, eta ni eritzain. Ara, nire jostailu ospitalea. Polita, zaudete geldik. Kara, nik hemen konpontzen ditut guztiak. Nire muñekoa, nire panpinak, nire kamioi, kotxe, etxetxo, pelutxe. Nire patinetea ere bai, Txiribiton, nire patinetea ere konpondu ahal izango diagu hementxe. Baina, entzun ondo mireta Txiribiton, erakutsi behar dizuetak gauza bitxia.
Zer? Hona etorri baino lehen, zertan ari nintzen lanean? Honetxekin. Ara, hau da nire azken asmazioa. Nire txakur robota. Ez dago hausia, etzaztuela uste? Ez. Enitzen konpontzen ari, baizik eta hobeagotzen. Honek egiten baititu, nik nahi ditudan guztiak. Bai. Esatetarako etxeko lanak? Etxeko lanak. Harrikoa egiten du? Bokaldioak otartekoak ere prestatzen ditu. Bai. Baina nik falta zaion txipa jartzen diodanean, oraindik ere gauza gehiago, agindu gehiago beteko ditu nire txakur robotak. Beraz, banoa txiporren bila. Mirrita Txiribiton, hau hemen utziko dut. Bai. Ondo zaindu. Zue guztiok ere ondo zaindu eta hurbiltzen badira, garrazi egin eta nire abisu eman, ados? Bai ez, bai ala ez! Mirrita Txiribiton, ondo zaindu eta batez ere. Ez zukitu, Lasai, hemen geratzen dut mirri. Ez zukitu! Denaren karo. Orain goz? Ukitu eres. Orain, Txiribitonen, txirrista txangori, konpondu egin behar dugu. Lasai. Txiribiton, lasai, ea. Nik esango dizuet. Nik esango dizuet. Aizue, plasta kuadrilla xarete, salatari kontakatiluak. Begira. Badakizuen nola konpontzen den? Eman behar zaio, kolpe bat, baina puntu justuan, puntu zehatzean. Horri deitzen zaio, frigeminoa. Igual hemen egongo da, txiton bat, bi eta idea. Ez da konpondu. Ea, hemen dagoen, igual hemen egongo da, Bat, bi eta iru. Ez da konpondu txo. Ea hemen dagoen, Bat, bi eta iru. Etxe pixkate. Bere laxe, konponduko dut. Tira, guztiz konponduta ez dago, baina nahikoa. Ea, Txiribiton sirbitzen zeiken. Tira, lasai, Hau, heldu. Hau begira, bere ala konpontzen da, espaladara pixka batekin ikusiko duk ze ondo geratzen den. Bira, gainera horrela ez daukak problemarik dena batera emateko. Arkiziok, Txiribiton? Ondo dagoela. Ai! Baina, fenomeno dagoela, ondo dagoela. Baina, Txiribiton, babua, hipopotamoa. Ni hipopotamoa goa naizena? Ni hipopotamoa? Bai, infinito. Infinito baino gehiago? Bagorruan, naukire laguna. Ai. Agur galipot. Hoxe da. Mabolio. Agur infinito. Zer da trasteo eta zer da biltza hauek? Zer, sesioan ez da, beti bezala, aserre, pasako zaie. Aize, gauzatxo bat esan behar dizu, zuek balduzue papertxo bat poltsikuan, zenbaki bat jartzen duena? Ba, zozketaren garaia da. Badakizue, forum etxeak eskinitako bi patinete zozketatzen ditugula, eta horretarako laguntzaile bat behar dut, eta txikitxokoan ezagutu dugun lagun bat bada, Mikel izena duna, datorrela, Mikel. Kaixo, Mikel. Ia, mailuarekin bezaino nazaren zenbakiak ateratzen, bale? Bi zenbaki atera behar dituzu, nahi duzunean. Ara, 100koa 5tekoa, 10koa 8koa eta 1tekoa, 9 500 eta 89 duen pertsona hurbildu dadila, mesedez. Atera dezagun, bigarren zenbakia. 4 100koa.
Zazpia, 10-rekoa. Eta... 6a, 276, zenbakiaren jabea datorrela. Bueno, ba, Mikel, mil esker laguntzagatik, bai? Eskarrik asko, eraman zurekin, bai? Eta dakartzkigutela patineteak, hementxe, derrapatu dezatela. Derrapatu. Eta gure lagunak igo daitezela gora. Datozela. Zenbakien jabeak. Ja. 276 eta bestea 589. Zuek 3 konpartitu berralduzu zenbaki hau. Etorri, aitatxore bai, pixkat, laguntzera bai. Zuek nortzu zarete? Ioritz, Adik, Naikari, aizue zertzate, nahi arrebak? Hortzak igualak, begiratu kamarara, begiratu inpartxo bat. Bueno, eta zu nortzaitugu? Asier, Eta zurekin dagoena nor da? Aita. Aitatxok badu izenik? Aztu intzaizu. Bai, neire pasatzen zait, aitarena izena batzutan aztu ite zait. Bueno, zuk ere baduzu patinetea, beraz, harritzazu zuen albokoak eta ibili Gernikatik nahi duzuenera, bale? Eskarrik asko tortzatik eta txalo bero bat gure lagunei. Gaia, eskarrik asko tortzagatik. Bueno, lagunok eta hauek gustora bidali baditugu ere, guk zuek gustora eduki nahi zaituztegu. Nola oparien bidez, ze gauza goxagorik opari bat jasotzea baino. Ze opari den Eurodisneyrako bidaia. Zer egin behar duzuen hori lortu alizateko bidali ezazkiguzu, marrazkiak, olerkiak, bertsoak, ipuiak, txisteak, bururatzen zaizuen edo zer baino hori bai. Barrebusari buruzkoak izan behar dute, bai? Hori pelotila pixka diteko besterik ezpada ere. Nora bidali behar dituzuen? 9. postakutxa 20.080 Donostiara. Eta zorte hon, ze ziurrenik ere zerbait egokituko zaizue, Bai. Aizue. Baina, zuen zer zabiltzate patinetetan? Zer zabiltzate? Inori ez esan, baina gure laguntzailei lapurtu indizkiegu. Lapurtu? Gainera gukiziar traste hauei izen bat jarri diegu. Txirrista txingo. Txirrista txingo. Eta hori euskaltzaindiak ontzat eman aldu. Bai, eta zuek ere bai, ez da? Bai, Nola da izena, nola da? Begira ze azgarik hasi duten. Eta gu gainera, kantu bat eskaini diogu txirrista txingori. Beraz, da, txirrista txingo. Txirrista txingo, bai. Bueno, entzun dezagun. Ja. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Ziztu bizian, goitik behera, aldapa gora, izerditan, koska hundietan, saltokan abil, korrikanoa bide zabaletan. Txirriz, txirriz, Txingo, txango, txungo, txirriz, txirriz, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Ziztu bizian, goitik behera, aldapa gora, izerditan, koska hundietan, saltokan abil, korrikanoa bide zabaletan. txirriz, txirriz, Txingo, txango, txungo, txirriz, txirriz, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Kartera aterako kendu izkiegu, karte baterako, eta horrela jartziare.
Xe, pasa altzaik azarrena. Ezaik pasa? Lasai, txiribiton, ideia bat eukidiat. Ekatzak, txirren talerra, ikusiko duk. Begira. Begira ze pentsatu dudan, txiribitonen aserrea pasatzeko. Hemen zeukan, zein da zelatari hori? Ea, txirriren txakurtxoa. Honek ez dio kalterik egingo. Eskatuko diogu, txiribitonentzako, otartetxo bat prestatzeka. Abai, otarteko handi bat, Kanporme? Ea, txakur! Moitu iten da, otarteko handi bat nahi dugu txiribitonentzako. Ez dut agindua ulertzen. Kopela ez bakarri asko esan diat, Txakur zikin horri. Ea, txiribitonentzako otarteko handi bat nahi dugula. Handia, holakoa. Ez dut agindua ulertzen. Bizkat. Honi ere nik uste trigeminoan ukitu bat zaiola. Nahi dugula otarteko handi bat. Oi, usten, eskerrak hemen gauden, Eskerrak hemen gauden. Trigeminoa ukituta sendatu ingo da guztiz. Abitarrau. Ea, otartekoa nahi dugula. Txiribiton, lasai, trigeminoa beste di. Justo. Lasai. Badakizue gauza nola sendatzen diren, lokuluska txiki bat eginez. Txiribiton, begira, zehazka abesti bat kantatuko diogu, zuekiptanak badakizue ere kantatzen, txakurra hundia, badakizue? Hori, lokartuko da pixka baten, eta listo, ea. Txakurra hundia iturriko da, zuek lagundu, Zuk espadu egiten lo. Usten? Ja, suave. Ea, usten, zuen kulpa? Zan dizue zuek ere abesteko? Zuek abestu? Eta lokartuko da, eta lokuluska batekin ondoren berriz ere. Sano bengo da, Ea, bat, bi eta hiru. Txakurra hundia Riko da, zuk espaduzu egiten lo. Listo. Ea, jarri hemen. Lokuluskan gozo. Listo. Iker, primeran egin duk, beraz, merezitako saria, ezurtxoa. Bako ezurrarekin, Lasai, tira, eginen ontan gelditu, baina, tira, diru pixka bat ere mango dia, tira, Holaxe, Hori da. Zertabiltza, txirri? Zertan nabilen? Mirri eta txiribitoni txantxa bat egiten. Honela ikasiko dute, jostailuekin ez direla ibili behar, beste jostailuak ez direla buskatu behar, baina garesti aterazai txantxa, Horregatik ikusi ditut korrika, eta atzetik gainea zakurra ikusi dut. Horretxegatik. Bai, zakurra hundia etorri da. Ez da gilu egin duenez, baina etorri da. Hase guztu txarreko txantzain digun txiguik, Guain konpontzaile honak izanik ez da? Ez da hoxe biderik. Aizue, badakizu zer den hobena? Zer? Ba gure lagunei agur esatea giro honean, eta
datorren astean berriz Gernikan izango garela, izu, Ze berri pozgarria! Tira Gernika, datorren aste arte! Hori ze! Hemen izango baituzue berriro, Etxasto! Hemen utzitagu adiskide